oker esparra, saloko plenoan onartu genuen, eta errepetean txarto jaso dugu izena. Dago jasotala liburutegi laguntzaile, baina ez da liburutegi laguntzaile, eta liburutegiko teknikari laguntzaile. Horrela jasoten dabe aurreko agintan izen zeure eskutik eta izan balorazioen be liburutegiko laguntzaile, karkatu teknikari laguntzaile. Orduan, izendapen aldatu beharko litzateke, gainerakoan klasifikazioa edo hori zelan da, mailak eta hori ondo egon da, orduan hor ez dago problemari. Eta gero faltaiakun, deskribapena, eginkizunak eta zehazti. Eta orduan, aurreko agitaldien hor geratu zen balorazio bat, eta hori baliatuta, kontraste lantxo bat egin da, bai erakosko beteten dabenarekin, zein bere gainean dagoen liburuzainarekin, eta egoki ikusten da, balorazio hori, eginkizunak ondo definitute dagoz, baten eta orduan da plenotik pasau eta hori ja onartuta egotea. Batez be, liburutegi momentu honetan daukagun igorren ondoan dauen langile, jubilago badalako, laster, eta konbenilakun, osakatu baina onartute euki, pertsona barri bat datorrenen be, argi izeteko, zentzu dien eginkizunak, zelan bat zatitzen den beran jornala eta hori. Dokumentua erantzik euki duzue, ez dakit zozer esateko euki zuen, horrengo beran, ontzat... Egianetik adostasun bat eta honetxarkin, oso oso. Listo, orduan horrek erabaki bizeko. Batetik errepetean izendapena zuzentzea eta bestetik lanpostaren deskribapena onartzea. 2025ko likidazioa, 2025ko aurrekontuaren likidazioari dagokionez, guztira geratzen da geldikin guztira izango litzateke 1.767.016 euro geldikinetik, baina, batetik daukagu geldikin orokorra eta bestetik geldikin afektatua. Zer da hori, gauza batzuk afektatuta eta lotuta ditugu partida zehatz batzuetara, besteak beste bideen konponketetara, Arretxinako San Miguelen egiten ari garen horrara, Aldezarreko horrara, Berazpiko permuta batekin lotutako gauza bat, Aldezarreko interesetatik betorri jakuna Aldezarreko obrara daulotuta, horregaitik dago afektatuta, sarrera hori. Eta gero daukagu ja, esan nahigun, geldikin orokorra. Geldikin orokorra da, ze kasu daukagun, gero beste gauza batzuk egiteko. Eta aurrekontuaren emaitza positiboa, 550.000 eta horrela izan litzateke likidazioaren barri egotea. Galderaren bat, likidazioaren barri. Dolakuntza jaso duen informazioa eta... Likidazioa, eta ja, urrengoa, likidazioan barri emonda, jaseko gineteke, 2026ko kreditu aldaketak egiten. Lehenengo kreditu aldaketa izango litzateke inkorporazioei. Inkorporatzen diren medikin guzti horretatik eta bar. Kasu baten, konprometitutako kreditu batzuk ditugu eta bestetik konprometitu gabeak eta inkorporazio hori 2.816.298 hori lehenengo kreditu aldaketari dagokionez. Hiru kreditu aldaketak dira hitzen emotekoak, ezta? Oker espanau. Bigarren kreditu aldaketa hau da potentena, hau da normalean ja behin likidazioen da gero egiten den kreditu aldaketari potentena, ja bai beharrezkoak diren partidak eta osatzeko. Eta, mentxe dugu, ze dirutarako edo ze partida osatzeko erabiliko den daukagun delikin hori. Batetik auzo bideetan, bai garbitxasunerako, bai inbertsioetarako, eta gero kapital transferentzia bezala, etxe batekin konpartitzen dugun txarteko bidean, etxe batek aukeratu dau, eta udalak, bakensuen udalak, apatu beharko ze, 5.000 euro,
berarituketan jakon zatixe. Beste zati bat merkataritzara joango da, ontxe martxan eduki dugun joan da, porque aukeretu aldaketa hau alkate eskumenetik egin dugu, merkataritza bonuetara, 10.000 bonuetara bideratu dena, eta ixe 4.000 bera aplikazioa eta bera kudeatzeko laguntasune eta laguntasun teknikorako. 14.520, gero alde zaharreko obrarako, badokuz beste gasto batzuk bai, osatu egin behar dugu zanak, batetik obra proiektua egokitu egin behar da, egokitu behar izan da, orduan gainkostu bat egon da, eta gero obra beraren gainkostua, 76.655,5 euro, hor ere gainkostu batzuk, kalkulatu osatu egin behar dire. Gero daukaguz beste parte batzuk osatu beharrekoak, kasu batzutan lotuta Leartea fundazioarekin, ze Leartea fundazioak zatiketa egiten da udal ezberdinen artean udalekutzaren arabera, kasu honetan udalekutzako azkenengo likidazioa berak aurten etorri da, orduan berregokitu egin dira. Eta guri tokatzen dugu gehitxua ipinti, bai landa garapena elkarteari, bai fundazioari zuzen ematen jakon laguntza, eta gadabusa ere horren arabera zatitzen da, dagoz partidatxo batzuk. Gero, atiempo kemoton dozko zerbitzu, hori da, 85 urtetik gora bakarrik bizi diren herritarrei emoten jakien zu detektagailuak eta jarraipen zerbitzu hori be aurrekontuan aldaketa batzuk egon dira urtengorako, egokitu egin da, edo eguneratu egin da, eta orduan hori osatu behar izan da. Erdotzako jaiak 2025ko diru laguntzari lotuta, baina berandu etorri dan faktura bat, eta derrigor 2026ko aurrekontutik pasatu behar izan da. Gero biziposa jaialdia badakizu berretxun maiatzaren 24 ospatuko da berretxun biziposa jaiak eskualde guztitean errainbat herrizetan dabilen biziposa eskola eta biziposa elkartearen horretarako 2.500 euroko diru laguntza emoteko bai osatu da. Eta gero daukau, saneamendu tuberia barrutik ikusteko kamera baten beharra ikusten da brigadatik, tuberia batzuk eta kasketan dienen beharrezko inbertsio bat da hori, inbertsioetara jongo litzakena. Gero argiteria publikoan 2 puntu berri jarri, hor iluntasun batzuk edo identifikatu dira, argiteria publikoan da horrek osatzeko, edo espazio horretan argi gehiago ipinteko, beste 2.500 euro. Igesti datorren faktura bat, kontixu eurek aurkeztu ez dabena, atlonek aurkeztu ez ebana, pendiente ontsa aurkeztu dabe, eta idezko zerbitzu bat zan, eta horrein beharreko. Gero brigadako OPEa eramango dugu aurten aurrera bost plaza kubritzeko, eta OPEa aurrera eramateko beharko dugu aholkularitzak bai teknikoak eta bai juridikoa, edo OPEa aurrera eramateko, eta horretarako 15.000 bat euro gordeko duguz. Hor laguntzak urtuko batetik enpresa batena prozesu teorikoa azterketarako, eta berotiko dugu Ordiziko Institutoko Lanbide Heziketa Publikoko zentroko laguntza bai, ariketa praktikoak aurrera eramateko. Xemein etorbideko egurezko pasabira, ontsa atzo eta aia ametsu bera, 16.400 euren buru. Parapetora oinobra batzuk behar dauzi berdrolak, eta parapetoko bizilagunek sarritan eskatu dabe hor argiteria publikoa ipinteko, orduan aprobetzatuta iberdrolak hor zulatu ingo dabela edo ingo dabela zanja, aprobetzatuko da odisek pasetako. Ez argiteria bera ipinteko momentuz, baina bai argiteria hori prest izteko, aurrera dago beharrezkoa balitz argiteria ipinteko. Gauza bera, obra barginaz lotute bolu inguruan be aprobetzauko da, obra hori behingo dabela iberdrolatik, eta hor, jake eskabatu behar da, dantzaun behar da, hor aprobetzaututa, boluan saneamendua dago bateratuta eta arazo batzuk dago zora arketa batean, eta horrebe konpontzeko dirua, 9.000 eurotatiku. Santa Eufemira aurre eramateko azkeneko likidazioa da, eta orduan gainkosto bat egon dago, eta 7.200 euro ingurukoa, eta hori be orduan osatu behar izan da, eta lehendik be etorri jakun diru laguntza baten ondorioz, eta gero jarri behar dugu kontenedore barrixek eta erosteko eta osatzeko kontenedoren parkean.
Horre guztizek emoten dau, 317.174,40 euroko kreditu inkorporazioa. Eta, bueno, da kreditu aldaketa honen barri edo honen galderarik edo, ez? Listo. Eta azkenengo kreditu aldaketa, hirugarren kreditu aldaketa, da kreditu transferentzia bat, Ondarroa Lekeitio lasterketa azkenen urtetan egon izendotzagun laguntza, izenda ordainduta eurek behar izendabe zerbitzu den da. Eta azkenen argazkilari zerbitzua edo eurek holan eskatute, askoz beharrezago salako holan egitea. Baina kontizu argazkilari edo ez dauke, ez dabe topau, eta orduan diru hori, argazkilari bat ordaintzeko erabiliko zana, erabiliko da sarisetarako. Eta horrek suposatzen dau, kapituluetan aldaketa egitea. Orduan da, konsignatuta duen zati hori, beste kapitulo batera pasatzen, kreditu transferentzia. Da hori, haintzen emateko, bai? 300 bat euro, bertereketik bestea. Hori, ez dut ez da horretan alderek. Kreditu aldaketak horren nahitzen eman dira, kiroldeiko pleguak aldez horretik abizatu notzuenez, bai pleguak prest dagoz eta dana dago prest, baina faltaiaku batez be, azterketa ekonomikoaren berrazterketa horretan, gehitu behar duguz, besteak beste, baina importantena da presio unitarioak. Hau da, hasierako plegutan jarri genuen presio unitario bat, baina presio unitario hori, azterketa ekonomikoan atera jakun bataz besteko, da zerbitzu guztien bataz bestekoa. Eta enpresek galderak itxen egilizienien konturatu ginen komeni zala presio unitarioak zerbitzuka sartzen. Hau da, sokorrismo zerbitzua luzetu beharko balitz, ze presio dago horrek. Koordinazio zerbitzua luzetu beharko balitz, ze presio, presio unitariak bereizita egotea. Eta gero, taula batzuk eta sartu dut zen, zeukuna zentzurik, orduan hor horrazketa batzuk eta egin dira, eta gero, bebai konturatu ginen, zuela ondo kalkulaute, badakizu iez sinatu ben horregon zirela grebatan eta sinatu zen lan-hitzarmen barri bat. Lan-hitzarmen horren arabera, onura batzuk edo hobekuntza batzuk esarriak ez hitzarmenean eta, baina aplikatu behar dira horreko hobekuntzak 4 urtean zehar. Horrek ze suposatzen dago. Hor hobekuntza horien artean dago jornada murrizketa bat. Hau da, lehen gehienezko orduak murriztu egiten dira. Guk zehaztuta daukagu pleguetan jornada erdi, ingo da bera diez koordinatzaileak. Ondo kalkulatuta dauen edo, hori da, gogitu behar dagoenez, jornada erdian hasten dana hori, bere lan orduk gitzitzen joango dire, bere jornada erdia mantenduta lan orduk gitzitzen joango dire. Eta hor konturatu ginen guri hori etxakula komeni. Guri etxaku komeni lan orduk gitzitzie, guri komeni jaku, bai jornada erdi, baina beti orduko puru ez gitzitu bari. Orduan hor konturatu ginen, koordinatzailearen orduk beharko direla, jornada beharko da gehitzen, edo orduk zehazten orduan hor ere aldaketa egokitzapen bat egin behar da hori, azterketa ekonomikoa egin zanean, kalkulau zen, jornada erdiaren kostua, eta listo, baina karo, guri ezagu, interesetan jornada erdi hori gero eta zerbitzu txikiagoa izatea, baizik eta dedikazioa mantenduta, dedikazioa mantendu eskera, jornada izagu behar da. Orduan hori ere konturatu ginen, azkenean enpreseketako galderekin. Orduan kalkulu hori egiten ari dira, eta espero dugu datorren asterako kalkuluak egin da, eta eukitzi datorren asterako edo hurrengorako. Eta orduan egingo genuke, esoeko bilera baten, bakarrik monotematiko hau onartu eta aurrera bota. Zer beste galdera egiten dugu, Susan? Guai horrenatik egiten duzu, horrengoan egitera basoz, horrengoan buruz. Eta bosgarren gaia, hartutako erabakien barri horre jasotzen duzu dekretu eta erabakiketa, ez dakit horrengo galderari. Sozertxu baina lurraldera, zizkazu, amabizendeko lurraldea, non duaga lurraldea, eskotarritza lurralderako utziko dugu. Besterik ez bada, zinegotzen galdera. Bai, apurtxu bat, lotute likidazioa bera, remanentik eta guzti hori horrekin, gure proposamen bat, apur bat,
lurraldera egingo dugu hien amabixen, leko goizien, ez da, leko orduen gutxi bera, eta bai eskari bat dugu, gure proposamena, hor, esan duzuen apur bat likiazien interbiara bera, antolakuntzan, gelditzu zan zifra bat ez, remanentien, jada, aprilean, gelditzen dela solik, 95.000 inguru ez, hori izan apur bat ez, urte osorako ez. Hori ikusitxe, ere aurrekontu partidako sortute daukez, eta guk ikusten duguna da, bide zikableak eta apur bat horreko egin izan egin genuen, Martina esan egin bideak apur bat bizikletan itzako izateko, orain, nitxe horreko legalien hasi, ontxe duten ari da etxabarribeko azkenin ikusi genuen, nazan bukatzen zen, eta horren urteko maitzera gutxi berako bukatuten modala bizikletan joan izatea bai etxabarribek, ez? Eta horren guk ikusten duguna bai, garrezko da ontxe gaztie, herrigunetik Areagako industriagunera lantzie proiektue bai oinez eta bai bizikletan itzeko bideo garrixe, bai? Uztot, momentu txe dala ikusitxe, guri tramu ez da itxeko garrantzitzu da, gauza enpresa batzuk, gutxi gara sanik ez dakit hori tamarre, edo igual gutxiago hortik ibiliko da, pertsona desente mobitzen da, inezkade bertan da, eta momentu apur bat nolabait luzitzen gabiz errigunie apur bat nolabait labatera apur bat dut zen, baina betu betzat, etxegarri duzu bai, eta ez da bedatuko magixen, eta bakarrik zan plantietie, apurtxo bat, plantuntan, jake ez togoz boskatu egon dizen kreditu aldaketak, baizik eta hitzera moti izan dizenak, kontutan izateko eta lantzeko, proiektu hori lantzeko, eta honetzen dugu, eta ez da baterako da, lagatzen duguna, bat esan da, amabixen, akoratzen egiteko buruz eta horren izaltzeko. Kontatuta, bi kontu, haitzen emoten dire, ez da bide, ez baina hori, badakizu, izazko kontu bat egon dire tartean, eta horrela Bai. Nik aprobetzatua apur bat kariara esaten dozun bide gorri hori, nik beti ulertu izen dut, eta hori igual lurraldean eztabaidatuko dugu, hori dala Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumen zati bat eta hori, baina aprobetzatu nahiko neuke gogoratzeko ontseia jaso dugu, aurreko astean jaso dugu Bizkaiko Foru Aldundiak publikatu dau Bizkaibusaren aurre proiektua. Gonbidapena egiten dutzuet EAJ-ari aurre proiektua estertu eta ekarpenik egiteko, alegazioak egiteko epea daukagu maiatzen urtarrira arte. Guk ja badaukagu landuta alegazio batzuk, eta interesgarri izango litzateke, zeu be, pasauko zueguz, egingo edo guk ikusi dugu zan alegazioak. Alegazioak inaldago bez udalak, baina aldabe norbanakoek. Agit ez dala izaten dukuena, holako proiektutan norbanako epea alegazioak egiten, baina herritxarrei komentatzie, hau publikatuta dagoela, eskuragarri daukiela Bizkaibusan aurre proiektu horretan, gure lineek edo Martina Semendi pasatzen diren lineek, zei bilbide barri ordutegi barri edo aldaketa eukiko daben, eta igual komeni dela, biztaso bat ematea. Eta herritarrak gonbidatuko neukez, bai, egin eskero, euren kausa alegazioak egiteko, edo udaletzera urbildu eta udaletzin be, den ekarpenak egin eta gero jasoko genkez, eta igual danen artien alegazio batzuk adosten badoguz eta propatik darraz dialdu, baina ez zer lortu eken. Eskualde mailan, EAJak atzo bilera bat edukiban hori buruz bai? Nik ezin izan aranjul, jo jasoko dut ze komentau zen hori gaixen buruz, eta batzartuko da, eta guk pepiko goguz, eta ez dakit eskualde mailan, ez dakit EAJatik eskualde mailatik doien apur bat dana, edo errike, edo zelan ustartzeko asumen zezatutzuk atzo nintzen ekimen du bilerara bai. Orduen, bai, hori dena be, oso ondo. Interesgarri gol izan aldabe bai, ez dakit horrea jotak bere kauzen aldaben alegazio, ez dakit horre, guri bai gotozku udalik moduan. Eta, niko dut, errepikatzen badire bekarpenak, errepikatzen, zan nahi dut. Makinari toketen, makinak udaletik, zegoek ikusten duzu zanatek, gehitu albadu, eta gehitu eta ipini, eta gero ajotak beraldetik egiten badago, eta igual atxindu beraldetik egiten badago, eta herritarrek beraldetik, baina mezu bardine, ailegetan daleko ez bardinetatik, igual esos herri lortzeko modun bagauz,
Badano dakigu eskualde honetan autobus bakarrik dugula, radio publikoa, oso importanti dela eta hori bermatu eta hobetu eta kalidadezko radio publiko bat danontzako mundu, eta bueno, ekologia gatik dela, sustatu da egon. Así que hori, segun eskutan izan dut, eta guk usetuko dugu, alegazio aurkeztuko dugu aldara, zeu egin moteko epea. Guk más o menos lan dute dugu, baina hori, maiatzan hogeta bizisen pentsatu da gaitzen dela, apurtxu bat bezperatan sartuko dugu. Bai, ustot, nire esan, apur bat zara, atzoko hontaz gaitezte batzuk, bai? Baina, bai izan kontu hau, ze, gainera, eskatuzkoen herridan bisaltzeko dia horretik duen proposamenik egin, eta ze lanketa egon zian, oman komunaskotik aurreko legaldi zen egon zan hor bilera batzuk, eta honi gain zen buruz, kondo egon zen horre dendakari, oman komunaskoen, eta orduen zan kondo egon zen bilera hortara, eta apur bat izan udaletxeok zikusten dugu, eta apur gure nolabait diagnostikoa zaleratu, eta gero reflexinek, eta gero hemen horiana guk egiten duguna, eskualdeka ikusten duguna, eta orokorrien ikusten dugun ikuspuntutik, eta gero markin zinide dagokionez, guk biltzea, nik uste dut eskuela da. Hori daukagula etzera gara, eta oso egin bezketa. Eztik ez bada, oso, sordotzut bat, Luis, tere goguna? Listo. Ez dakite, erritxak bat dut sozer esateko? Ez, bada, emoten dugu, erritxarrak edo ditzen diren, aurkeria sozer esateko. Listo. Este buru luze hori. Gracias.